Bai, gure ez? Gorramendi. Gorramendi. Gu beti hemendik hortzen gara, Lizondotik. Posibleko errano jazta. Jazta, badakigu non gaudea. Bego txapelduna! Ano badaukagu. Eta ze mendigo behar dugu, Jon? Azaldegi adibidez, hangoa da, hango lepoan. Ikusten da lepo batan, belai bat eta bide bat, hori da azaldegi. Aire. Flipas la disca, ¿no? Mira, fría esto. Leitzako zera. Hortin motza, eta mendek luzea. Apa, Jon, zemuz gabiltza? Primeran. Eguraldi zora garri eta ingurua zer esanik ez. Eta konpainia honean. Eta, bueno, gustora, zer gehiago behar dugu. Ze matatako ibilaldia daukagu gaurko egunean? Bueno, guk ibilbide luze hartu dugu, 30 kilometro. Dela guti barnatu gara, laburra zen 20 kilometro, eta guk luze hautatu du. Eta, bueno, ikusiko, orain zer moduz, orain artean primeran, ezin hobeki. Eta, bueno, bakoitza bere ritmo hartzen duela ikan, ongi. Zenbat mendigo behar ditugu gaurko ibilaldian? Bat, berez. Gain bat. Ez dakit izen ez du erraten zerak papela. Hasieran eman diguten papela. Ja, bueno, nik uste buzona ere ikiko duela eta ikusiko duan. Eta inguruneko mendiak ezagutzen aldituzu? Bueno, han parian orain saioa. Eta gero hor, ez da orain perspektiba honaikin ez da ikusten, minon dago adi. Adi. Hori baztan eta horreak artean, erdibidean. Toki eder, hor ondoren Sorogain eta Horrega. ibilbide zoragarria gura ere. Earki? Bai. Venga, ba. Apa edu. Apa. Segi ongi. Apa. Apa. Eba. 258. Erratu 258. Hemezortzi. Asmatu. Hau pasuek martxan torrizatena baztengo martxei. Oso ondo. Bai, Arki. Ja, erdibidean gaude, ezta? Bai. Nola zoazte? Oki, gustura. Zoriontsu, hemen. Venga. Han putrea, zaila. Abiatuko gara? Bai. Venga, pasa. Apa, Maia. Venga, Jon.
Mengoaz, Erramaikatik. Eta Adi mendia. Apa, saioa. Bai, saioa hori. Eta hemen, Adi. Guan ni ere torri, Venga, apa Liza. Zatzen ari gaituket. Puntu goren. Esan bat, esan duzun 1000 egun da. Hasta Bizkar. Hasta Bizkar. Apa, bain dana berutza. Bastango baiara. Arteziagako bidea. Gerlako presoak egindakoa. Saioa. Apa, lagunonak. Meakako anoa. Opa, Rela! Bai, ordune ala zinten, azkenok abitan gementu zu, Agituko du, Dena pasa izan dia, Bastango erreka. Bai, osongi. Bai, bero bukara, baina ondi. Bai. Benetan, Adi eta saio bat ikusten ziren eta osondo. Venga. Bai, bai. Jonekin etorri naz, eta Jon. Ongi etorri bastango minuko itzulian. Zumakarena, mabikarena mi ustez, aurten. Eta aurten ginen 500 eta 70 pentso dut, hori arabera. Eta oso ongi pastutan eretako, eta ni ustez denetako. Eta orain bukatoa eta garago bat edaten. Zeraki? Apa, Pantxo. Pantxo eta Amaia. Eta Amaia, Azkain didatoz eta hemendik konbidatu nahi ditugu Ergoibarko itzulira, Ergoibarko itzulia izaten da, maiatzeko 2. asteburua, larun batez. Eta gaurtila konbidatu ezagun. Euskuriak mezu. Bai, baina saiatu. Zer moduz? Ongi, Zuek? Bai, bastango bezalek urtero antolatzen du bastango martxa, aurten irurita, eta prestatu ditugu bi bilaldi klase, Jagurre eta Luzia, eta, Jagurren goizte bat kilometro bat ziren, eta Luzia berriz 1000 kilometro eta 2000 metro eta 2000 metroko desnibelazio martxa, martxak erabaki du nondik hartu bidea, eta orokorrean arras antolatzen konten gaudez, eta dena ongiako da, eguraldi lagun izan dugu, jendea pileka urbildu de, 5 egun eta 74 bat lagun, ganden urtean baino kasi 200 lagun gehiago, eta guretako poza ongi eta konten, gustora pastu bale maduze gu ere konten. Bai, benetan. Mi esker. Zuei. Venga.
naz beti baztanera abuztuen azte-bete, baina gaurko parajeak erdizka edo enuela ezetu. Ez, Bai, izen direzen ezate berriek. Ez izan da. Oso posinago, ja abuztuen natorrelako berriro, hortik behi joabiko gara. Oso ondo. Bueno. Venga, gerarte. Haupa, txiki, zemuz joan da Baztango menditzulia? Gaurko eguna biziki ona zen, pasaiak biziki ederak ziren, ibilbidea pizkat luzea zer direntzat, baina beti bezala Baztango itzulia politia da eta espero dut hurrengo urtean ere berriro etortzea. Baionakoa zira. Eta Baionatik etorri zira gaur, ala... Atzo gauean etorri nintzen. Bezperan etorri eta... Kamioian ono egin eta goiz-goizean... Ibiltzen hasi. Hori da, zuek bezala. Oso, no. Hemen gaude, Alejo eta Alenarekin. Zer muz joan da Baztango menditzulia? Gustora, haitzongi, bai. Etxaltzen gero lemizien dudekin, motza, laburra, luzea, eta hasi gera, eta baileiko lepora iritsi gerarik, ongi, guazen, egin behar dugu luzea. Eta luzea egitera, apuntatu gara, eta bai, gustora, itzala, betena, gehiena bagua, gero gainean, zera kintoko larrea, eta gero sartu gara erditzen. Aizporita, gustora. Hemen gero beti, luzea esamarrein zaigu, ez, aitzongi. Orokorriak, primera, txalda. Oso, no? Oso, no, mi esker. Kaixo, Jun, zemuz joan da Baztango menditzulia? Bai, primeran itzela izan da, eta, urrengo urtean bueltatu nahi dut, bueltatuko dut, bai, zior. Oso, no, mi esker. Orain berara itzuli zara. Orain berara itzuli behar duzu. Bai. Beran bizi zara. Bai. Baina berez, sortzez korearra zara. Korearra. Eta australiarra. Australiarra. Bai. Azken zatia moztu behar duzu. Korearra naiz eta lanagatik etorri naiz Euskal Herrira. Nola egiten duzu lana? Inglesezko eskolak ematen ditute, instituto publikoan. Beran? Bai, beran, Tokioan. Nire ikaslei... Oso ondo, Jun. Bueno, Begoña eta Miriam, zemuz joan da Baztango menditzulia? Arrasongi. Atxaldeon, arrasongi. Ederki pastu dugu. Goixo-goixoan gara eta... Bada goitita bete, abenturaz bete, solasaldi. Basuan itzelpia, gustora. Eta aldatzetan zemuz ibilizarete arnazketarekin? Maldetan. Ongi. Kantari bili gara, kantari. Kantari. Kaja hona dugu, Baztangarren sena dugune. Egin duzue Luzia, motza? Luzia. Behin hasitik inbarda Luzia. Bai. Erran dugu, xoko guztiek zautu hartu eta Luzien dugu. Enduden urtean berriz, noski. Bai, albarin bada, urteroko gure itzordera, Baztango menditzurien elkartu eta Non izain da? Enduden urtean non izain da? Ez dakit. Ganden urtean Amaiurren izan zen. Bastane batu Amagos herri, Amagos herri horietako batean. Tokatzen dena. Eixen. Sorpresa, ezin dugu jakin. Gaurtik, elduen urte arte, pasten da. Eta bai, mantentzen da, beti zeten da maiatzan azkeneko igendean. Eta badakizu, baduze itzordu Baztanen. Nola gurtzen zarete, izan untxa edo? Ederki bizi. Oso ondo. Vale, ondo. Ama, Kris eta Mariluz, zemuz joan da Baztango menditzulia? Bueno, ongi aditu dugu, baina, zaila bizketa, Arrasongi, bai. Luzia egin zaitezkeneko baina beti hola izaten da, Bero larregi bukaren, ez da? Bai. Luzi tema da, beti Luzia izaten da, Luzia, bai. Alta gente. Gustora. Eta nola agurtzen zarete, izan untxa edo nola esaten duzue? Aio. Aio, cariño, Oso ondo. Esan? Suerte hona izan, eta, urrengo urtean ikusten garen berriro. Etorriko bera. Bale? Bai. Bertze herri bat tokatzen da, Bai, nun? Iruriz, aldatzen dire urtero, aurten izan da Irurita, izeten alda, Elbete, Aniz, ez dakigu. Baztango Amagos herriko bat. Ia ze izen zen, Amaiurren edo? Bai. Amaiurren. Egon zineten. Baina entrebesti gabe ginen. Mi esker. Vale. Lehenengo aldia izateko, oso polita. Eta berriro bueltatzeko asmoakin.
Oso itzuli polita eta paisaiak eta oso ederrak. Eta aldatzak gogorrak izan dira edo? Ba, baina pixka, baina hori behar da, izerdi pixka botatzeko. Batzuk bai, gogorrak izan dira, baina oso gustora. Eta basoetatik eta? Bai, basoak zoragarriak izan dira, bai, paraje ikaragarri, bultatzeko. Ze emozioan da? Ikusgarria izan da mendi inguruak, oso ikusgarria da. Eta basoa da ikusgarria. Eta anoak eta abitoiamentoak? Ondo, beharrezkoak baita ere, rapidela gozela ezateko taula. Ondo hornituta eta... Antolakuntza guztia onda, Bai, Bai. Nafarroan honi egiten baitie? Etxalarretik. Oso polita izan da, antolakuntzare bai, partidea bikaina eta pagarria zor. Nungoa zarete zuek? Gipuzkoarrak? Donostia. Aha. Denetik pixka. Eki, goizuetan. Ni Nafarra. Nafarra. Da nola gurtzen zarete Donostialdean? Agur, zerarte, Oso ondo. Ene